Gaur egin dugun elkarretaratze honetan batez ere eskatu nahi izan duguna bikoitza da. Bata, datorren urterako 0,25 dago esan da igoko dela, eta ja aurrikuspenak 100% inguruan jartzen dute datorren urtean egingo den prezioen gorakada. Eta hori hala ez balitz ere, esan nahi dugu, praktikan gure pensioak ez direla IPC-arekin igotzen, baizik eta askoz bakuago. Jubilatuok daukagun gastu mota ez da jendeak normalean IPC-an sartzen duena. Gurea saski askoz ere basikoagoa da, eta saski horretan dauden gauzak asko igo dira. Pentsio gutxienekoak Euskal Herrian 1000 euroren azpitik ezin dutela egon. Hori da gure kalkuluen arabera, pentsiodunen bikote batek hilean duin bizitzeko behar duen gutxienekoa. Eta gero beste puntua da kopagoarena. Salatu nahi izan dugu Eusko Gobernuak egin duen joku zikina. Presioen ondorioz onartu zuen 18.000 euro baino gutxiago kobratzen zuten pentsiodunek ahal izatea kopagoan ordaindutakoa berriz ere itzuli behar izatea. Bueno hori zuzenean egin zezakeen Eusko Gobernuak, beste gestiorik gabe, baina behartu izan ditu paperak eta ara eta ona joatea. Horrez ekarri du ondorioz, 230.000 pentsiodun zeuden, eskubide hori zutenak, eta 110.000 bakarrik hurbildu dira paperak bukatuta, paperak eginda. Horrek esan nahi du, nolabait ere iruzur bat egin zaiola milaka eta milaka pentsioduni. Beraientzat deserosoa zen gestio bat egitera behartu ditu Eusko Gobernuak. Askoz ere errazago egiten du zergak kobratu nahi dituenean. Egin dezala berdin, pagoa ordaindu behar duenean.